Etorri miren, atzeko beste hirurei kantatuko diezu. Atzeko hirurak pixukideak zarete, eta zu miren zara hauen etxeko telatuan biziden katu kuskusero bat. Zuk badakizu, telebistan edozein gauza ikusita ere, pertsonek berdin-berdin jarrai dezaketela errespetagarriak izaten, baina hiru hauek ez daukate hain garbi. Hirurak batera daudenean ez dute sekula telebista pizten. Egunkarian irakurritako artikulu interesgarriez, idazten ari diren liburu berriez, landareak ureztatzeko trikimailuez, berbetan entzun izan dituzu maiz. Elkarri zein interesgarriak diren demostratu nahian bezala. Miren, zu nekatuta zaude, elkar nola idealizatzen duten ikusteaz, eta isiltasuna hautsi eta etxean bakarrik daudenetan, hauetako bakoitzak telebistan zer ikusten duen esatea erabaki duzu. Atzeko hiruren ezkutuko plazerak, ekintza lotsagarrienak, aitortuko dituzu, eta beste hirurok, besteen aurrean zuen burua justifikatzen ahalegindu beharko zarete. Gaueko 11 dira, ta honintza trantzeko, dago kaio paloman uretan sartzeko. Superbibiente zera ondondoratzeko, gai izan da mezu bat ere bidaltzeko. Antonio Daviden exa salbatzeko. Bizi naiz bi emakume oso handirekin, beti daki ezertaz tranquil berba egin. Bertzotan ere ondon dabiltzelkarrekin, tanik barre egin nahi dut, barre sendo egin. Ni baino eskasagoak diren batzuekin. Eta nereak dekiz ipini dutaka, ta doktora Kimberly ikusi duatalka. Granoak lertzen dabil, txatalka, txatalka, almondiga baten neurriko apurtutaka. Pantalla miskatzea, baino etxako falta. Bisturiakin moztu, behatzekin bultza, ta grasa irteten da, pixkana goruntza. Horrela berotzen zait,
musa. Uxuek be pasatu ditu kate ugari, ta ete bera heldu da, ta entzun du adi. Oltzan eta ilaski rantxera kantari, oh, Mexiko lindo, bota munduari. Bigarren hautsa eiten bere buruari. Eske mariatxiak prantaimen barrena, ez alda dagoneta aukera onena. Horrela askatzen dut nik neure barrena, alaxea hotxak egin tanik bigarrena. Asmatu zeinek eiten dun hirugarrena. Uxue jarriko dugu bakarka. Azken aldian buruan darabilt obsesio txiki bat, eta da apur bat pikatuta nagoela gure kosmobizioan zentzumenen artean ikusmenak duen hegemonia totalarekin. Ta hontaz pentsatzen ari nintzenean, esan nuen, justo Uxuek bere azken literatur lanetan belarriari garrantzia handia eman dio, ez? Ahozkotasunetik jasotako kontuak bildu dituzulako belarriko kilkerran, eta denda ostekoekin ere badagoelako horretarako alegin bat, nik dakidala egongo dira beste batzuk ere akaso. Eta orduan esan nuen, Uxueri jarriko diot gai hau. Eta, ez dauka inungo zerikusirik zure lanarekin, baina, lotura genuen, eta listo. Esango dugu Uxue, zuzarela usaimena oso garatua duen pertsona bat, are galdetuko balizute zentzumen bakarrarekin gelditzeko zuk inongo zalantzarik gabe usaimena aukeratuko zenuke beste guztien gainetik, nahiz eta badakigun zentzumenek ez dutela bakarka funtzionatzen, baina pentsatuko dugu baietz. Eta hori da, galdetu nahiko nizukena, zergatik usaimena, Uxue? Ze usain dauka bizitzak, ze usain dauka udako arratsalde batek?
Aitonak balde zar baten ekartzen zuen arraina, txibitakoa parejuak, arrai txikitako kaina, amonaren arraizopa, edo arkume bikaina, ama tolosarraren glamurra eta txampaina, usaimena bada zerbait, sakona bezain labaina, aspaldi bueltaka daukat, ez duzu galdetu baina. Aspaldi bueltaka daukat, ez duzu galdetu baina. Ezagutu ez nituen pertsonek zuten usaina. Zeren argazki zarretan islatzen dira argiak, eta usaindu daitezke igarotako aldiak, gerrako uniformeak, baserritako zaldiak, kostako arrainak edo mendialdeko ardiak, aitona pintorea zen, ta bere kuadro neriak, ni baino lehenago hil zen, ni jaio baino lehen hil zen, ta ezin oroitu erdiak, ni jaio baino lehen hil zen, ta ezin oroitu erdiak, baina guarrasa usaindu ta itxi ohi ditut begiak.
usaina ate bat baita, memoriaren almazen, norberaren memorian, atea jotzera goazen, usaiak eta garaiak, joaten baitira aldatzen, sukalde edo logela, badugu elkar banatzen, eta ze usai du udak, lagun artean kantatzen, sudurrak batu duena, ez baita errez banatzen, sudurrak batu duena, ez baita erraz banatzen, segi dezagun luzaro elkarri usaina hartzen. Bueno, bukatzen hasiko gara eta horretarako etorri Laurok. Bueno, ez dakit zuek enteratuko zineten, nibintzat aprobat harrituta nago. Azken aldian Euskal Herrian asko indartzen ari den fenomenoa delako humorezko bakarrizketena. Zuek oraindik ez zarete oso ondo kokatu, ez dakizue gustatzen zaizkizuen ala ez dakizue alde edo kontra zaudeten, baina esango dugu kezka sortzen dizuen zerbait badaukala asunto guzti honek, eta dela kasualitatez gehien egiten dutenak eta grazia gehien egiten dutenak gizonezkoak direla. Orduan, zuek erabaki duzue politikoki gutxienez interesgarria izan daitekela zuetako bat monologista egitea eta plazaz plaza zuei interesatzen zaizuen umorea egiten aritzea. Onintzak ez, beste hirurok nahiko garbi daukazue onintza izan behar dela pertsona hori, baina oraindik berari ez diozue ezer esan. Orduan, ari zarete performatzen, Lauron artean ari zaretela erabakitzen norri izango den, baina zuek etxetik garri duzue gutxi gora bera erabakita, onintza bidaliko duzuela Euskal Herrian plazaz plaza monologoak egitera. Zeinek transmititzen du gutan alegria, zeinek dauka karisma eta energia, zeinek dauka nahikoa kliskatzea begia, txiki
txiki usteko Antxon Telleria. Zure doteak dira, onin ageriak, humorerako zure doai gehiegiak. Guk 200 euroka, azea beriak, 1000 euro kobratzen du, Antxon Telleriak. Edo zer esatea munduaren aurka 1000 euro kobratzen badira ba haupa 3 minutu txota jendeari zaunka diputada izan den norbait bageneuka. Bakarrizketena da mundu bat arraro, agure zarrei eusten plazetan luzaro. Nila bertzolaritzan kontsolautan nago, ta hori ordaintzeko dirurik ez dago. Zukatxe altzatzeko egin alegina, ta eskainiko dugu zerbait desberdina. Erdi bar, erdi negar, benetan egina, erdi bakarrizketa, ta erdi mitina. Elkartuko dira festa eta burruka, guzurekin gaudenez beti txoratuta. Hartu zazu mikroa, hartzazu batuta, da berdina egitea ondo kobratuta. Ta entzule guztiak parean jarriak, txalotzeko presteta zabal belarriak, ridikulo ta penak, zarrak zein barriak, bihurtuko dituzu errentagarriak. Gura ez dauanari barrera egiteko, gogo asko nintzak oraindik ezteko. Nik kapritxoa daukat zeo zer egiteko, jente askori mikroa handixik sartzeko. Humorea iraultza izan lei apeka, delirium ta ertzainak ta Fermin tarteka. Badatoz eta geube guazen plazara terka, gizonak urberoaz beestoaz eta. Haiek ez ditu hartzen hanketako hotzak, beste batzuk sufritu oi ditugu lotxak. Denontzat behar luke humoreak pozak, ustezko sosa asko dira graziosak. Ta hori ikusarazten badaukagu lana, gizon txarrak baitoaz, gizon txarren gana, ta zu
zara alegre, bronkaz eta dana, gero arte bronkano, badator bronkana. Baina ez dut zabalduko nire trumoi kutsa, aitzaki bat badaukat zakurraren putza, honetan bestot gura ipini gorputza, izateko Antxonen telonera utza. Agurren aurretik azken ariketa bat jarriko dizuet, eta danok gara kontziente, baina komeni da batzuetan errepasatzea, bertxotan ere beste bizitzako esparru guztietan bezala, badaudela praktika batzuk nahiko generizatuak direnak, ez? Gaur bertso musikatu saio baten gaude, eta esan daiteke nahiko feminizatua dagoen bertsolaritzaren esparru bat dela, bertso musikatuei dagokiena, eta libreko saioak lotuago daudela gizonezkoei edo gizonezko konstruktuarekin lotzen dugun zera guzti horri. Ni aspaldian naizela egon saio musikatu baten, eta ez dakit librean aritzeko ohiturarik baduzuen musikatuan. Ausartuko zarete kopletan librean aritzera probaten. Entzun dugu gauza asko, entzun dugu gauza asko, emakume garelako, gaur lauen bradago zemen, ta hau ez doa hain txarto, ta hau ez doa hain txarto, entzun dugu gauza asko. Gaietan neurri libretan, gaietan neurri libretan, hemengo Pasko jaietan, gubiok aritu ginen, aterpe honetan bertan, hemengo Pasko jaietan. Begire nago begire, begire nago begire, goiko kamino barrire, ta ara kapazak dira, lauen brasoloan libre, lauen brasoloan libre, begire nago begire. Rosa marik dino beitu, Rosa marik dino beitu, beti lagunek ekarteitu, horretako obadabe, kafi hartzeko gelditu, kafi hartzeko gelditu, Rosa marik dino beitu. Plazetan gabizelako, plazetan gabizelako, alpertzat hartu beharko, guztiok
ez ginen jaio, soloan bi herrerako, soloan bi herrerako, plazaz plaza guazelako. Gizon zarzen gizon gazte, gizon zarzen gizon gazte, poteo zein santa eske, lagunekin kantatuta, irauten dabe hainbeste, irauten dabe hainbeste, poteo zein santa eske. Berdin egun ezein gauan, berdin egun ezein gauan, aldapan edo talauan, mingainak dantzan eiten du, sueldoan ta agarrauan, sueldoan ta agarrauan, egunez edo ta gauan. Dantzarako dagoneko, dantzarako dagoneko, elispara etorteko, sueltoan zein agarrauan, konpainiagaz hobeto, konpainiagaz hobeto, dantzarako dagoneko. Ni lehen dantza betean, ni lehen dantza betean, ta orain ezinbestean, hormonak daukadaz dantzan, bederatzi hilabetean, bederatzi hilabetean, ni lehen dantza betean. Onintzaren maite mina, onintzaren maite mina, orain zertxo bat egina, sumatzen alda dantzatzen, barruan harina, barruan harina, onintzaren maite mina. Dantzari txikita ñaño, dantzari txikita ñaño, aintzinatetik gaurdaino, etxe oberik ez duzu, onintzaren tripa baino, onintzaren tripa baino, aintzinatetik gaurdaino. Ez dauz faltako txikizek, ez dauz faltako txikizek, saioek erromerizek, amumantzerkilarizek, daixeko bertzolarizek, daixeko bertzolarizek, ez dauz faltako txikizek. Umearen aitek terko, umearen aitek terko, dino isilik gordetzeko, baina edadea dekot, nahi dodana esateko, nahi dodana esateko, umearen aitek terko.
Bueno, onarte nik nekarrena, eskerrik asko denoi etorri zaretelako eta eskerrik asko zuei ere egindako saioagatik. Txalo bero bat jo ditzaiegun Isaki eta Gariri. Eta azken agurrekin amaituko dugu saioa. Hurrengo arte. Elispa bat batzeko egueneko estrara, alkarri galdetzeko bagara ala eskara, leku bat hurbiltzeko alkarrengana festara, azken batean zer da etxea hause espada, azken batean zer da etxea hause espada. Sortu nahiean poza, lilura eta zoriona, bakoitza rol batean etorri gara gaur ona. Bertsolari ona da hor gaiak jartzen dagona, ta horrelako gaiekin erraza da bertso ona, ta horrelako gaiekin erraza da bertso ona. Beraz eskerrik asko noski geure oianari, zuei eskaintzearren beti maitasun ugari, ta eduki ezkero hainbeste lagun on adi, erraza da jartzea poemak postasunari. Erraza da jartzea poemak postasunari. Elkartzen gara urtero, nik ez dakit zenbat bider, herrika eta auzokan astintzeko mila bazter, ta antolatzen doguz horren beste gauza eder, gero esan dagien musikan ez dago ezer, gero esan dagien musikan ez dago ezer. Andratxuek besotik eta umeak
sartzeko antxineko sorgin ederren larruan, beti hartzen gaituzu musike zeure amarruan, uniberso oso bat daroa zue barruan, uniberso oso bat daroa zue barruan. Lur irregularrari hartu dioguta baina, hango neska txikia hemengo Andre apaina, hitzez definitzeko ez da hain erreza baina, gurekin daroagu bizi pozaren usaina. Gurekin daroagu bizi pozaren usaina. Gauza efimeroen ustegabeko pasada, kasualidadez gure bizitza amaitzen bada, barriro itzultzeko beinta berriz musikara, onintzaren umean reenkarnatuko gara, onintzaren umean reenkarnatuko gara. Mila esker isak gari ta eskerrik asko oiana, gezu ta jonek hartu dozue montetan lana, etorri zarien oi gure partez mozu bana, danok batera askoz eder